Kerman, Miren amatxiren etxean da, gaur ospatzen dituzte haren ezkontzako 50 urteak. Kerman orai urte bete ezkondu zen eta dibortziatzen ari da. Elkarren ondoan jarriak dira mainean. Kerman hasita Iluna Bertsu 8 handian. Ezkondu nintzen eta urte bat, bete da hain zuzen egun, baina badakit alare, penaz ez gara helduko urrun. Nik galdera bat daukat zuretzat, ta alba duzu erantzun. Elkar bizitzan atxikitzeko guk zer egin behar dugun. Elkar bizitzan atxikitzeko guk zer egin behar dugun. Galdera horren arrapostua ez dizut emango bela, naiz mai gainean piztua dudan 50. kandela. Baina gauza bat esango dizut, ez zaitez egon goibela, nork erran dizun ere bizia, erresagoa izan dela. Nork erran dizun ere bizia, erresagoa izan dela. Berak askotan tratatu izan nau, maitez banindu bezelan. Azken aldian ez dago eroso, ta ez da lausotzen logelan. Azken 2 hilak pasatu dira, nun dago bere epelan. Nabaritzen da zuen garaitik urteak joan direlan. Nabaritzen da zuen garaitik urteak joan direlan. Bazure aitatxik ni tratatu nau, berdin betidanik. Ta beste ezer ez du jakingo, baina sufritzen badakit. Bizi dudana soilik dakigu, nire mantalak eta nik. Etzazu hartu bide berdina, gaztea zira oraindik. Etzazu hartu bide berdina, gaztea zira oraindik. Mende erdian pasa duzuen, segi dezagun aritik. Zuk sufrituan duzu nahikoan, baina elkarrekin atik. Utzi behar aldut, galdetzen dizut, amatxi maite zergatik. Naizta egoera ez den erresan, nik asko maite dut oraindik. Naiz egoera ez den errezan, asko maite dut oraindik.
Maitasuna da gauza ederra, baina ez da aski ara. Batzutan zerbait egin behar da, naiz eta eman ikara. Ta naiztazu gaur hau entzun nahi ez, horra egiaren karga. Bakarrik sortu, bakarrik hilta, bakarrik bizi behar da. Bakarrik sortu, bakarrik hilta, bakarrik bizi behar da.